Soilik 8 dira Euskal Herriko kartzeletan preso daudenak. Gainerakoak Espainiako eta Frantziako espetxetan sakabanatuta daude. Hori dela eta familia bakoitza bataz beste 1223 kilometro egin behar ditu beraien senide eta lagun presoak bisitatu ahal izateko. Espainiako kartzeletan 498 euskal preso politiko daude. 47 espetxeetan sakabanatuta. Frantzian berriz, 29 espetxeetan 153 preso daude. Eta preso bana daude Portugalen, Belfasten, Inglaterran eta Mexikoko espetxeetan. Dispertsioak astebururo senide eta lagunei bataz beste 200.000 eta 700 euroko gastua eragiten die. Familiek astero pairatu beharreko gastu ekonomikoa berriz 378 eurokoa da. Glasgow Txiki Musika Eskolaren eskutik, musikari gazte batzuk Gazte asamblako neska mutilen txanda da.